Kaixo, gaur azalduko dugu Gmailen edo Googleen nola egin taldeak guretzako. Batzutan, ikastetxeko administrariak taldeak eginda ematen dizkigu, baina guk gure talde propioak guretzako bakarrik izango direnak, ez besteentzat, sortu ditzakegu. Eta gero, gainaz, posible dugu beste bati pasatzea talde hori. Goazen ikustera nola egiten den. Googleeko aplikazio baten gaudela, gu Gmailen gaude, baina beste Driven egon gaitezke. Joan beharko genuke puntuetxo hauetatik kontaktuak aplikazioan. Hemen agertzen zaizkit dauzkadan kontaktuak, baina adibidez direktorioan, hemen daude ikastetxeko kontaktu guztiak. Baina ni nahi dudana da niretzako talde bat egin. Orduan, hemen, beheran ikusten baduzue, badauzkat talde batzuk eginak. Antzerki tailerra, tutoreak, DBH2. Hau ondo etortzen da, aukerako ikasgaietan, administrariak ez dizkigu egingo aukerakoen taldeak, orduan hori egiteko erabili genezake, edo baita ere, tutoren talde bat, edo horrelako talde bereziak, mintegikoak, edo egin behar baditugu. Lehenengo gauza, etiketa sortu beharko genuke, multzo hori. Madiot plus, madiot taldearen izena. Mintegi buruak adibidez. Sartzen manaiz mintegi buruetan, hemen ez dago ezer. Zer egin beharko dut? Joango naiz. Zein erabiltzaile nahi ditudan hemen sartu. Adibidez, emango diot. Topatzen dut, irakaslea. Eta hau, sartuko dut nire talde berri honetan. Egin behar dut etiketa, aukeratu, eta gehitu zein etiketatan sartu nahi dudan. Kasu honetan nahi dut mintegi buruak. Bitan ere sartu nezake, nahi izan ezkero. Aplikatu, eta hemen ja badaukat. Eta horrela joango nitzake taldea osatzen. Taldea osatuta daukadala, bai Driven edo bai beste edozein aplikaziotan, joaten manaiz idaztera, idazten hasten manaiz, ateratzen zait, taldearen izena. Baina, fijatu zaitezte hemen, hau da nik sortu dudana eta jartzen dit bi kide daudela, eta hau izango da administrariak sortu duena. Hemen ez di jartzen bi kide daudela. Kontuz, bale? Jartzen duenean zenbat kide dauden, eta gero mezuan ere ateratzen zaizkit zein kide dauden, administrariak egindako taldeetan ez dire ikusten. Baina nik egindakoetan bai, eta hau kontuan eduki niretzako bakarri dela. Pentsatu talde hau, tutoreak DBH2, nahi dio dela beste irakasle bati pasatu. Ni ja egin dudanez lana, pasako nioke talde hau, eta berak eramango luke bere kontaktuetara eta erabili ahalko luke. Egingo dudana da, joaten naiz hona, eta esportatu. Google kalkulu horri batetan, CSV batetan esportatzen du, beraz, deskargatuko dut. Ikusten da hemen zein talde, esportatu. Fitxategi hori, deskargatu dudan fitxategi hori, bai postaz edo drive bidez nahi duan bezala, partekatuko nuke beste irakasle batekin, eta irakasleak egin beharko luke, joan bere kontaktuak atalera, eta importatu. Lehen esportatu dugu, orain importatu egingo dugu, ekarriko dugu talde hori. Aukeratuko dut fitxategia, eta hemen daukat tutoreak DBH2. Bi karpeta sortzen dizkit, importatzeko data, hau ezabatu nezake, konturatzen bazarete, etiketa edo taldearen izena ere sortu dit. Eta hau, beste irakasleak ere erabili dezake. Taldeak egiteko modu hau, norberak egiteko hau erabiliko duzuelakoan, hurrengo arte.